Lehen da biziko sake hori. Aritz. Amezketako aurrelariari egokitu zaio. Tolosa hirugarrena, Inaxio Tolosa. Eta Arroyo bigarrena, Xema Arroyo. Aritz eta Apestegiaren aurka. Hauxe da. Bigarren partiduak bildu duen laukotea. Berez. Irigoien zen etortzekoa, baina Apestegiak hartu du bere lekua. Eta ez du partidua galdu erakargarritasunik aldaketa horrekin. Biak ere ondo jokatzen ari diren atzelaria baitira. Eta une batetik bestera emango dio Aritzek azera partiduari. Ea, bigarrengo partidu honek zer eskaintzen duen. Atera du Aritzek. Arroyo bigarrenak eskerrez eraman behar. Lehen da biziko pilotaka da ere jodu. Inaxio Tolosak. Eta baita Apestegiak ere. Zer moduz moldatu gote dira. Ohikoa esten pilotaleku honetara. Bigarren partiduko lau protagonista hauek. Apestegiak eskerrez eraman behar. Handa, Inaxio Tolosa. Arroyo katzera. Aztertutako Apestegiak eraman. Berriro ere Tolosak utzi egin behar. Bien tartean jarri nahi izan du pilota Arroyok. Aritz. Tolosak du aukera. Ezkerra idea. Garrantzen mandio. Aritz arkideak zer egin behar zuen. Tolosa hirugarrenari. Hotzerako antzen. Atzera orain. Oiongo atzelariak. Xema Arroyo. Tolosak utzi. Arroyo katzera. Baztertu. Nahiko lantxarrak baziren horiek. Arroyok zabalera eta dotorea. Nahita botatakoa. Nahita botata eta era bat ondo ateratakoa. Oso ondo atea zaio, oso ondo. Eta tanto poliki eskaini ziukea, aurreneko hau. Kantxa hontan ondo moldatzen ari diela ematen dik. Eta antzekotan jokatzen hori da zerek, Aurten herri esati hemengo herri gaina guke pasaizkio eta pelotarik bai, eta gaina frontoiak antzea handi ezukea. Frontoiak ditu pixkeat poliportibo antzea, lurren rai askokin, dizdira handikin, brillo handikin, eta hala ematen dik argoitzat pelotarik hemen guztua da bitzela, guztua jokatzeko aukera izango dela. Ez gaude goituta, Josean, atzelariak horrelako jokaldiak egiten ikusten. Atzelari gustatzen zaiok, aurrea jutearen da pelota aukerako harrapatzen den jokaldi itea. Asko gustatzen zaiok, eta askotan kutsatu egiten den, baina askotan hemen gutxio ikuste, egunetik gutxio ikuste pelotarik aurrela egin moztutzen hor mostaleti, lauta herriti. Eta hola zabalea eta txokoare bai, egunetik gutxio moztutzeie, eta oain gontan behintzat, Arroyo askotan ikusi, baina hola zabalea moztutzen behinen ikusi, baina oso tanto politi indik. Hala, kotxe izan da bai lehen da biziko hori. Tolosa, hanketan jarri dio Aritzei. Hone justu eraman, Arroyo berriro ere. Atzera, Oiongoak. Bederatzigarren kuadrotik erantzun behar izan dio Apestegiak. Hau baztertutakoa, hori ere eraman. Arroyo, azera oso polita eman dio partiduari. Bixi. Eta eskuinez, pilota atzeratzen. Horrein, zabaletik bildu beharko du Apestegiak. Apestegia oso ondo zebilegatzeneko partiduotan. Udara bikain egiten nahi dek eta jokuz gainea biken zebilek. Josean Tolosak esan duen bezala, herri ibili behar izan dugu aurten ere. Makina bat partidu ikusteko aukeran izan gara. Gure gozamenerako zergaitik bukatu. Eta Apestegia agian Goñi hirugarrenarekin batera
ez usteko positiboena jo beharko dugu. Ba, Apeztegia eta pelotai gazte asko izan dituk, ondo jokatu berak, aurtengo udaran. Apeztegia, Almandoz, Goldeak, Goñi Iruarrena, Otxandoena, gora berak bai izan dizkie, baina normala, beste partidu jokatu eta beste partidu jokatuzko eta kontu neugizkio hendi pelotai gazte diela, gora bera asko zegei izate pelotai gazte batek. Eta Goñi biharrenak 5 hilabete honetan gora bera handi izan dizkik, baina partidu ikusgarrik egin dizkik eta bolara luzea intzin, 11-12 partidu zizkin galdu gabe, Goñi bezalako pelota jatentzat, Goñi biharrena bezalako pelota jatentzat askoek, baina 5 hilabete honetan gorakada ikeragarri emandik eta ia lehen ez horrezti, ez momentu txarren zebilean eta oso gora joek, arek gora berak izateizki, baina beti espetakulo eman ez da ze esana jarriz. Izan oidek ere, askotan pertsona bera ere, udara zeratik udara bukaerara gazte denean aldaketa handiak ematen direla, eta pilotari hauentzat ere debuta egin eta hain udara gogorra hainbeste partidu jokatzak erabateko aldaketa egin zezakek. Nik ez dituzte aldaketa handidanik, Oantxe honak aldageleatan itzeiten, bai Zezeaga, Titin, oidena gortzean, da esaten nahi joatxe, abertzen partidu jokatu ituen da, Titinek izatezin 14 jokatu itula, eta beste pelotari atzuke, uste gehina jokatu ituna izan dela enpresan, Aritz, 17 jokatu mendizki Aritzek. Eta asko ditu, baina udaran beti pelotari partidu asko jokatu izkik, eta afizionatu nuen bazien, jokatu guzizkien 17, 20, 25 alda. Da urdun pelotari udaran guztua jokatzeik, da errexago jokatzeik gaina. Arroiek luze jokatu. Eta hauten Titine behar egiten hauten asko jokatu gela eta jendea esaten ari zaila, baina lehen urtene 13 jokatu zu, lehen txula hile hortan, eta ez tala alde handik egon, lehen urtetik, hautenea. Apeztegia eta Arroio bigarna. Aritzi, ies egin dio pilotak, eta ondorioz 2-1. Aurretik ditugu Tolosa eta Arroio bigarrena. Hala ere artekariek dirua urdin oiukatzen dute. Eta lehen esan dizu egun bezala oso sarrera polita gaur. Agontzilon. Sake luzea eta baztertua Nexo Tolosak, hortxe du aukerakoa berriz ere, luze jokatu, eraman Aritzek. Apeztegia, eskerrez hartu beharko du. Hortxe duzuen aparra. Heldu eta heldu. Eskerraz gozatuz, eskarkada oso polita. Botea. Zeit erdian, 8 erditik eraman du Arroiok, gero berak laugarren kuadroraino joan behar eraman alizateko, barruan Aritzek, ondo defentsan Inexo Tolosa. Eta berriro ere, tanto atzeko kuadrotan jokatzen ari da, barrura efektu eta guzti Aritzek. Inexo Tolosak baztertu. Bilek uteko gara zin pelotoi. Lehentxo hau bitua zan. Atzera, Sotamanoz Apeztegiak. Kanpora. Arrora joan bote zuen, ematen zuen, baina pilota azkenean kanpora joan zaio Aritzi, eta beraz, 3-1. Dirua urdin, baina partidu orain arte gorri, lehen da biziko tantoa Tolosak eta Arroiok egin dute. Eta azkenengo biak ere gorri izan ditugu. Indarzu sartuek, urruti antzetik sartuek. Bai, Goixamarrean ere bai, egian ez. Inexo Tolosa. Presto da, berriro ere sakerako. Atera du, luze bai, baina erdi-erdira. Diru urdin, oendi artekarik diru urdin kantatzen nahi dituk.
Nik uste Fede haundi xamarra dagoela apestegiarekin. Bai, iruta bat irabazten da, gero garitzere bai, aurteko udaran ondo jokatudik. Hortxe du aukerakoa, honek ere pausu atzera egin du. Eta Anaia partidu irabazten kostatzen ari zaio pixke bat, eta gero Arroyo, Xema Arroyo oso ondo jokatzen. Aurteko udaran ikusi oso ondo jokatzen aurreko parteen, da gero bi harrenen pixkatero egiten dek, eta urduan dirue urdin garbitzeok. Eskotan ematen di, Josean, bueno, Agonzilon zenbat aukera izango diate ba horrela profesionalen partidua ikusteko urtean zehar, baina pilotalekura hurbiltzen den jendeak bazakik jakin ere pilotari buruz. Bai, horreatixe, urten behin hemen jartzizkie, urten behin bi aldiz da urduan jendea herrikoa pelota ikusteko gogokinotek, eta oain udaran frontoiok gera bat betetzeko biak frontoi gehiago, jende asko tortzen de behintzat. Ez, baina esan nahi nian, jendeak badakilela, kantxa barruan ze gertatzen ari den. Ematen du, hauek urtean 4-5 partidu ikusiko dituzte eta baina badakite pilotaria nola dagoen. Bai, seitu iteie, telebistatik eta gaurko honen partidu asko ikusteie, eta gero gainea horre tortzeinak eta jokatzea eta betiko izateie, askotan frontoi ebiltzeituk eta pelotai nola daun da zen ezen jokatzen jakiteie. Hala asmo atzea zailedek, Hala ere, era bat zaila. Lehen esan dizuegu. Errexea amateik garela, bi bakarrik egon da. Nik beti esatet, ez dakira pelota eta behin partidu ikuste izuna izan, ikusi izuni, da izak, zer guzta ez da, gorri urdine. Bueno, tontonak asmatu gulikik eta egunero frontoien dainena eta pelota egizautzituna eta beti gainen dauna are berriz ez dira asmoagu. Ez tala uzaldietan bezala. 10 aukera dauden horietan, bi bakarrik eta la ere erabat zaila. Eta esan dizuegu, Agonzilon garela, eta gure poza onantz heldu, eta telebistan, Euskal Telebista ematen ari zirela ikusi dugunean, hemen ere pilota jarraitzen dute. Ezin aritzek eraman Tolosaren Ormabiko hori, beraz 4 eta 2, eta oraingoan bai, Josean, oraingoan Anaiak efektu eta guzti, gehiegi arriskatu gabe, Ormabiko zehatza egin du, eta naiz eta aritzek antzeman dion, zeraman efektu ondorio edo ez du eramaterik izan. Ez ondo mugitu pelota gainea, bai ezkerrantxoa, bolearekeo pelota gurutzatu ez etorrean, eta hor efektua eharki mantziok eta lurro ontan gainea efektu gino ondo jokaldi hori inezkio azkarra teatzen pelota, eta zaile garamatzea. Aritzek antzeman intzio, jundek eta alare oso behartuta iritsiek. 4 eta 2. Tolosak, gauzakea da. Apestegiak txapa gainean jarri. Aritzek Ormabikoa eta erantzunik gabekoa. Ez du asmatu Inesio Tolosak. Pilota txapa gainean izaten den horietan. Sarri txarrak gertatzen dira. Efektu ama naizion, koldo etzegin noa ama naizion. Nik txoko, no zabalea, etzegin noa ama naizion. Behatza hundik inor kozkorrakin joik eta oso gaizkia eta zailo bintzat, buru erabaz alduik. 3 eta 4. Eta jakina, behin pilota aurren harrapatu duenean Aritzek. Horrez dago, barkaziorik. Ez, jokaldi oso politi indik, bi parte hori botea jotakoa oso politi izan dek. Aritz berriro ere. Oraingoan zabalean pilota erdi sotaman sartuta jarri nahi izan du, baina txapapera joan zaio, eta beraz 5 eta 3. Ari zaigu dirua orekatzen, hasieran urdinago zegoen orain baino, eta orain artean 1000 urdin ari dira, baina gorrituko da. Pena izan dek. Tolosak eta Arroioak asmatzen badute. Pena izan da bai. Ondo junde bile, pelota ondo gozeatuik, gurutzatuik, eta justu kanpo batea zaiok. Hortxe duzu errepikapena. Ondo funda. Nahi guztadezatak, Koldo. Pelotarik, aurrelarik, aurreak ajutea pelota dita. Atzeak egin garen, aurrea egin eta guain gomenzak galdu indi, baino
Ondo gurutza duta, ondo junda eta ondo sartuta. Hortxe duzue. Indartsu eta fede handiz, baina pilota arrastoren gainera joan da, eta orain bosnako berdinketa. Eta Aritzek, badakizue, trebezia handia duela sakearekin. Eta oraingo nere asmatu du. Sake luzea, baztertua. Atera du berriz ere. Hau, agian, ezker hormatik atera egingo zaio Arroyo bigarrenari. Baina, hala ere, ez du eramaterik izan. Eta bi sake jarraian zartu dizkio Aritzek Arroyori. Eta Arroyok hortxe du asmatu beharra gaurko partiduan. Aritzek asko ateratzen du. Eta hor asmatu beharko du Oiongoak oreka mantendu nahi badu. Aritz da berriz ere sakearen jabe. Atera du lehengoaren oso antzekoa. Oraingoan ondo eraman du Arroyo bigarrenak. Aritz. Uze. Utzi egin dio Tolosak Arroyori. Honi motz zamar gelditu zaio, baina hala ere gai izan da eramateko. Eskuinez bai, eskuinez ondo ari da gaurkoan Arroyo bigarrena. Indartsu eta frontizaren altuera aprobetxatuz. Nexo Tolosa. Atzera nahi adina ez. Eta atzera eta baztertuz, Apestegia. Eta giztoa eraman du Arroyo bigarrenak. Gero eta atzerago ibili behar Arroyo. Eta Apestegia gero eta indartsuago. Ondo, aire gozatzen. Biatzela digo ondo. Aritz. Honek ere atzean jarri nahi pilota. 8. kuadroraino bidali du Arroyo bigarrena. Apestegia. Eta Aritz, 6. kuadroraino joan eta Apestegiai laguntzen. Eta Apestegia gozatzen, hasi da. Naparra pixkanaka agintzen atzeko kuadrotan. Horrelakoak ematen badizkio berriro ere aginduko du. Aritz. Barrura. Tolosak eraman. Hau ere gaiztoa erabat Arroyorentzat, baina asmatzen ari da. Eta urdinak agintzen. Bai, Apestegia oso seguro hasiek, baina jogare, baina jotzen aide gainea. Eta be aide dominatzen. Kanpora. Hainbeste pilota gaizto eraman. Eta azkenean pilota kanpora joan zaio Txema Arroyori. Eta beraz, 7-5. Zabalea moztutzen hasie pelota horrena. Bolea luzea izan dek, azkar etortzetu pelotoik. Eta moztu nahi zin Zabalea, baina kanpo alde intziok. Pelotoi galtzatzeko bedituk. Ez du Aritz ikaragarrizko kolpea duen pilotaria, baina postura egokiak dizkik eta bolea jotakoan ere ikusi diegu horren pilota bizkorratera dela. Oain gontan baitza bai, bolea za ondo jartzek. Eta ezker gatxo eta aurreko joku dena dominatzeik. Ezkerrez Apestegia. Pilota bazterrerik bazter da. Orain Zabalera. Tolosak eraman. Baita Aritzek ere baztertutakoa. Indartsu batzera Arroyok. 9. kuadrotik Apestegia goian arrotuz pilota.
Aide beharra ematen. Galdure erresa hoite, baina ondo aide ematen. Hortxe duzue. Arroyo, orain ere baztertu egin dio pilota Apestegiari, baina Apestegiari defentsa lan hori oso ondo datorkio, oso ondo egiten du lan hori. Azkenean gora, Aritzek 6 eta 7. Ez dago momentuz alde handirik bi bikoteen artean, eta horren islada da, markagailuak erakusten duen emaitza, 6 eta 7 hori. Baina gaurkoan ere, Josean, segurazki partidu honetan ere erditik aurrerako kontuak izango ditu partidu erabakitze dutenak. Bai, partidu luzea jokatzen bali maue behintzat, bai, guain arte nahiko ondo jokatzen dituk, bi atzelarik ondo jokatzen, Apestegia seguro jokatzen aidek, Arroyo baino, Arroyo asko gozatzen aidek. Pelota, eta bi aurrelarik be mailen ondo dituk. Agian jetxi gutxi xamar pilota, Josean, izan nahi diate biek pilota kada antzekoa diate, eskuinez, baina ez duk ikusten pilota jeisten. Garai batean askoz gehiago ikustuen hori ere. Bai, gehiago ikusten baino lehen esan duna pixka, goiko pelotarik ez mozutzen da beko guain gutxio. Lehenengo mailere zen pelotarik ikusten mozutzen, oso gutxitan ikusten dek. Hoi pelotak egiteik, pelotak egiteik, pelotarik ebazekie txapagaina moztuta, lehen bezalako ez duela minik egiten, da urdun askotan motzen moztutzea baino gehiago jutetxuk, pixkator luzean zen mozutzea ere, lautarri bostekorta. Orain ondo Apestegiak. Bigarrengoan ez du asmatu. Orain lana berarentzat. Klosa. Eskerra idea. Ondo Aritzek erantzun. Atzelariak serio ari dira lanean eta ondo. Aurrelariak ari dira zerbait egin nahian aurre kalde horretan, batzutan asmatuz eta beste batzutan hainbeste ez. Onai Apestegia. Tolosari eman aukera, honek atzera, baztertu egingo zaio. Hala ere eraman, zen pilota garbia, Zabalera. Baina pelota txarra ematen nahi Apestegia. Hau ere alakotxea da, Arroiorentzat. Aurrelariak orain, nor baino nor. Apestegia, lanak jarri nahi dizkio Tolosari. Aritz. Zabaldetik eraman. Tolosak. Tanto gogorra ikusten ari gara. Arroyo bigarrena. Beharki gozatzen aidek. Luze. Tolosak. Nahiko lan bazuen Aritzek. Tolosa du aukera. Zer egin behar du? Azterraren bila ondo. Keinu egin eta utzi. Arroiok duen guztia jarriz eraman. Apestegiak. Tolosa berriz ere. Tantoren bila amorratuta. Zabalera. Aritzek erantzun. Tolosak azkenean defentsa egin behar. Apestegiak atzera. Eta Arroiok eraman. Ezin tanto amaiturik. Bi aurrelariak. Ez beraiek eski ari direlako. Defentsa lanean ondo ari direlako baizik. Ba, oso tanto gorra eta ona jokatzen nahi dituk. Aurrelarik ondo, pelota txarra galtzatzen, ondo jokatzen pelota, eta atzelarik berdin. Aritz. Ez du asmatu. Bere txapa gainean moztu nahi horretan. Gaiztoa. Justu eraman barruan da. Apestegia.
Bien tartera berriro ere, hori ere eraman Tolosak. Aritz. Tolosarentzat Beiztoa, baina ondori dira defentsan. Ez da zalantzari. Apestegiari txapapera joan zaio azkenean. Dozen ardi bat aldiz saiatu da geizten, eta azkenean gero eta berago azkenean txapapera. Laroita, egun pelotaka da, laroita zortzi pelotaka da izan dituk, oso tanto gorra izan dut. Ez jo eta jo bakarrik, jetxitako asko eta aurrean ere saiatu dituk eta... Pelota ondo muituz da, bi aurrelarik pelota zaile altxa izkie eta oso tanto gorra eta ondo jogautako izan dut. Ostira, laro eta zazpi. 4 minutu eta 20 segundu. Eta markagailuan berdinketa. Bana izan dira. Gero posna ere bai. Eta orain, Zazpina. Eta ez dute arrazoiri falta. Eseri eta Traoska bajotzeko. Tantu benetan gogorra izan delako. Agontziloko udal pilotalekuan jokatu dutena. Hor dira berriro ere. Kantxarako bidean. Lau protagonistak. Eta Baldin eta Indarrei eusten badiete. Larri ibili. Partidu orekatu ikusteko. Dena den, hortengo dueran sarri ikusten ari gara. Erditik aurrera nahiko lan izaten dutela partiduko erritmoari eusten. Rosa. Ondorantzun dio Aritzek. Aritz berriro ere. Jetxi ondo. Ezkerrez Tolosak eraman. Apestegiak ez da mutu. Lehen txapapera bota duelako. Berriro ere hortxe ari da. Oraintxe atzera. Oraintxe txapa gainean. Tolosak barruan utzi. Ez du susten errabatu Aritz. Aritz berriro ere, orain Zabalera, altzegoen Tolosa. Aritz, aurrera jongo zela ematen zuen, baina botez jodu pilota, atzera korrika egin behar Arroiok. Aritz berriro ere, ez du asmatu errematean, orain Tolosak du aukera, Zabalean utzi. Aritzek ezin eraman. Eta gehiegi arriskatu gabe berriro ere Inaxio Tolosak oso ondo jokatu du. Denok ere nik uste txapagainea espero genuela txostalde horreta. Horixe baitzen gehienetan ikusten dugun jokaldia hortik, baina Dejada indik. Dejada Zabalean ondo. Aurreko bolean sartu indek Aritz, gazaldu indek pixke bat. Bolea globo bat atea zaiok. Da askotan irruti antzetik eta boleaz da dezente sartzen dik eta mine ikia kosta ite zaiok. Bolea jokaldi beak gehiago aprobetxatu balik ezkerrantxoa jotzeunen, haren bueltan da, baino askotan gehitxo bezala sartzen dek. Orain txapapera. Kexu da. Amezketakoa. Baina hala ere, nik uste aukerariko berena hartu duela. Sake ondo atera du eta gero Auzart joan da aurrera eta etzen leku txarra. Pilota gurutzatzeko eta errematea egin beharra zegoen hortik. Txapapera edo txapa gainera, baina egin beharra zegoen. Gaizki atea zaio, baina ondo jogau da zeuk. Gautxik era pelota bile juten nahi eta ondo jokatzen nahi eta behintzak gauz batzu gaizki atea zaizkio behintzat, baina argi eta ikari pare eta konfiantza hartzen nahi dela ematen dik.
Anaiare. Bai, aurreko partidutan da okerra ikusi dirik. Aire sartzeko ikaraz, tuteko ikaraz. Eta gaur behintzat ondo aire pelota bilatzen eta sartzen. Batzutan asmoatuz da beltzaetan ez, baina oide gutxinekoa. Ez du aritzen sake eramaterik izan Arroyo bigarrenak. Horman agian erditxosta eginda arraro xamarratera da, baina eramateko moduko ematen zuen hemen kanpotik. Badakizue, hemen kanpotik denak erraz ematen duela. Zuei ere agian etxetik horixe gertatuko zaizue. Hori pilota hori eraman egin behar da eta horrelakoak, baina kantxa barruan sarri ikuste ez diren gauzak gertatzen dira eta sake gaizto askoak eraman ahal izan dituen arren azkenengo hau ez du eramaterik izan Arroyo bigarrenak. Apestegiak ezkerrez. Markagailuan 9 eta 8 aurretik dira Aritz eta Apestegia. Apestegiak ez du gozatu ezkerrez. Hortik badaki horrek. Pilota ondo atzeratzen. Rosa. Arroyo bigarrena, pilota kanpora joango zaio. Alatxe izan da bai azkenean. Emandako efektoren ondorio eta agian frontizen hartu duen norabidearen ondorio pilotak kanpora egin du. Ez zuen ematenan beste aterako zenik, baina pilota arrastoz zabalera joan zaio. Hortxe duzu, Zalantzarik gabe. Epaileak behar duen bezala. 10 eta 8. Ez dute hau baino alde handiagorik izan orain arte, Aritz eta Apestegiak. Aritz, Tolosak defentsa egin behar ezkerrez, Aritz berriro ere keinu egin eta utzi, Apestegiak Tolosari honek atzera ondo. Arroyo bigarrena, oraingo nire gozatuz. Urruti jarri du pilota. Tolosa baztertutakoa izanen da. Apestegiak eraman. Apestegia, bildu egin behartu du pilota. Ondo, Arroyo bigarrena. Hau gaiztoagoa da, gainera sartu egin zaio. Aritzek eraman, Tolosak aurren txikitu nahi. Ondo, Apestegia berriro ere. Indarrean zetorren pilota eta ondo eraman ahal izan du. Aritz, utzi egin behar. Zazpirun milari. Azpitik nahi dutena. Hiru urdin jakina. Aztertutakoa Arroyo ondo eraman, Aritz eskerra idean, Tolosa defentsan, eta berriro ere Apestegiak eskerrez, pilota atzeratzeko modukoa du, Hormabikoa egin du. Nahi eta gaina, Aurrean utzi eta Arroyo estalduko ez. Oso ondo Aritz, serio, zarata hundirik atera gabe, baina hor ere kurioso tantoa lortzeko adina bai. Bai, errez bukatzen errez iten dit tantoa. Bi aurrelarik aurrela defensan ondu zebiltzek. Pelota zaile garrapatzen nahi dituk eta Apestegia oso seguro haidek, oso seguro. Hor bipa eta ez den normala, atzela jate gola botatzea, baina hemen azkar ateatzen den lurre jotzen den.
Ez tek izan hola bipa eta politioitakoa eta dotoreitakoa, baina oso luzea eta belekutik kanpoa atea indik. Hemen zabalalde etorri behar izan digan nahiak eta gero pelota bildunen aritzek oso ondo zeratuik. Txoko utzidik. Goxo utzi du, 11. tantoa lortzeko. Hortxe berriro ere, saldu egingo da oraingoan. Apestegia, atzera, pilota gaiztua Arroiorentzat, eta honek eramaterik ez. Eta aukerakoa zuenean, ez du Nexo Tolosak asmatu, aurrean egin nahi izan du tantoa. Eta hortxe duzu, ondo jokatu du. Horreztik asmatu. Eta ez du asmatu ez. Gaine etorri zaio, baina hor oso ez du asmatu hor. Hor bukatu behar zin. Eta gero atzeraka korrika aideak hankak aidean zituela jo behar izan du Arroiok. Eta eramaterik ez. 12 eta 8. Eta polita orain Apestegiak eskerrez. Eta lehen 700.000 esaten bazuten, orain 1.700.000 horrek esan nahi du Gorrien aldeko diruak behera egin duela. Aritz pasatzen utzi behar. Apestegia jo dezan. Izango du bai aukerarik Aritzek. Apestegiak horrela atzeratzen badu. Eta horrelariak jakina, asmatu egin behar du. Aukeratu egin behar du zein jo eta zein ez. Aritz berriro ere, pausu eman eta aurrera, Sotaman osatzera. Haze pelotaka da berriro ere Apestegiak, goian jogote duen eskatu du Tolosak. Ez aio epailari ala iruditu. Hau gaiztoa da, ez du eltzerik izan. Ez Tolosak eta ez Arroiok eta zer iruditu zait, Josean? Bueno, tanto oso torea izan dela. Apestegia ikeragarrizko zartago ematen nahi dek, oso ondo jokatzen nahi dek, oso seguro eta gainak gozatzen. Eta bikain gozatu dik baina atzeneko pelotak doi, eta gero jundanen, gero pelota aurren hartunen, Aritzek bin tartea botati pelotoi, eta hoi etzuan harrapatzeik. Aurrelai pasa intziok eta atzela gintzat berriz urruti gehitu pelotoi. Arroio guztik iztzeik izan eta oso ondo jokatutako tantoa. Eta goian zalantza izan den ura, barruan ala. Nahi etzatak irutu, antxapain gurun izan dek frontisen eta goiene nire behintzat hemendi ona irutu zatak. Hortxe dituzue deskansoan lau pilotariak. Azkenengo 6 tantuak urdin izan dira, sake zirul lortu ditu Aritzek. Ormabikoz aurrelari bagoitzak 2, dejada bat Tolosa 3, Airez 2, Aritzek, erasoan galdutakoak 2 eta 2, eta bestela galdutakoak 2, Aritzek, bina, eta 2 eta 2, eta 6 eta 4. Aritz parte gehiago hartzen ari da tantoetan, hori etxek. Bi aurrelariek orain arte eman dituzten datuak, eta atzelarien artean berriz partidu azeran Arroio izan da pilotakadei esker nagusi izan dena, pixkanaka Apestegia nagusitzen ari da. Hortxe duzue nagusitasun horren adibidea, eta atzeratu eta baztertu Aritz. Aritz traba ere egin dio Tolosa, baina jakina nonbaitera joan egin behar zuen ark ere. Apestegia eskuina zein eskerraz bikain. Arroio oraingoan ez du bat ere gozatu. Eskuz gutxiago Apestegiak. Behar nola izatean. Ez da jotzea, moztutzea pixka junde, baina hala ez di gozatu. Eta Apestegia berriz aukerako pelota zin, eta oso seguro haibuen partidu guztin, pelota bagarrik galdu di moztutzea junda, eta oain goxi hau, baina aukerako amatezin da uexe galdu.
guztietan egokiena, berak ematen zuen. Begira. Nungo arazorik gabekoa. Unai Apeztegiak txapapera bidali duena. Eta ondorioz berriro ere lau tanturen aldea. 9 dira. Aspaldiko partez tantoa lortuta Tolosa hirugarrena eta Arroyo bigarrena. 13an berriz beraien arratsa nola moztu den ikusiz Aritz eta Apeztegi. Tolosaren zakea. Luzea. Ezkerra zondora mandu Apeztegia. Tolosa berriro ere. Txoko luzte jundek eta gaizki joi pelotoi. Atzea berriz behaz muturrekin jotzekin olako dut. Begira berari. Ematezin buru salduzula, baina atzen bote txarra intzio garitzeie, eta tanto izan dugu, ikutsiko ju. Sakea luzea eta oso politia. Luzea baztertua, ondo Apeztegia eramateko, nahiko lan bazuen. Ondo aire pelotan bile juten, oain egarki junde, pelotan bile. Eta hor txoko utzi ustea junde, baina ez din behar bezala jo, eta altu zamarratea zaio. Baina Josean, euk behin baino gehiagotan ipatu izan diguk, eta han aurrean jo eskero, gaizki jota ere askotan tanto izaten du. Oidek, han aurren bile jun behardik, aurrelarik. Ondo orain Zabalera, erantzunik gabekoa. 11 eta 13. Oain egarki. Gara alegre jogatzen nahi dek, alai jogatzen nahi dek, bile jun eta tanto polik egin dizkik. Eta beste atutan ezkerrantxo hoena berriz ez zik asmoatu. Oraingoari oso amaiera politia eman dio. Hortxe duzu ezkerrez jarri. Eta Zabalean izan ohi den zuloan jarri du pilota. 11 eta 13koa lortzeko. Eta berriro ere zake luzea atera du. Oraingoan hanbeste baztertu gabe. Handu berriro ere. Arroan utzi oraingoan eta Dotore. 12 eta 13. Azken tantotan inspirazio etorri zaio Tolosari, eta hori baino garrantzitsuagoa dena. Lehen pare bat huts egin ditu, baina horregaitik ez du Federik galdu eta tantoaren bila jarraitu du, eta jarraitze horren ondorio azkenengo tantutan erakutsitako joko maila. Ideak eta garbi hauzkela ikusteik eta garbeitzat pelotana ondo juten eta ondo jartzen, bilatzen eta saiatzen airek. Beste azutan ikusiek idea ipare eta ondo etxola, baina garbeitzat ondo ikusten dek. Arroyo gatzera. Apeztegia 8. kuadrotik eraman, handa da berriro ere Inaxio Tolosa utzi egin behar. Asko atera zaiolako eskerro hormatik, eta Josean askotan partiduak erabakitzeko balio duen detailea, ez da? Aurrelariak 3 tantu lortu, gainera atzelariak gehiegi behartu gabe, eta atzelari berak ere arnaza hartzen dik, eta berriro ere animoak ere bai, eta askotan bueltak horrela etortzen ditu. Ez bakarrik aurrelariak tantoak egiten dituelako, atzelaria ere arnazez betetzen delako, eta baita ilusioz ere. Bai, ilusiokine bai, eta oain di partidu etzuan galdeuta, da etzeo galduta, 13-8 ziazteken. Baina partidu gorra joanen da bintzat ikeragarri esan izatei. Kontuatu bare aurrelari sakatu eta ezkergantxokino lan asko inbare hola 2 tanto iteitunen arnasa berritzen dek eta freskatu iteaz eta gainea askotan atza berri lan eiteko goki jartzea ez. Horixe gertatu zaie Tolosari eta Arroyo bigarrenari, 5 tantuz atzetik ziren eta konturatu berduko tantu bakar baten aldea dutela kontra. Eta orain berriro ere Arroyo bigarrena gozatzen ari da. Hortxe duzu aiongoa. Tolosa ondo kendu dio aire zartzeko aukera Aritzi. Arruan da. Hortxe duzu Aritz.
Ez du pilota jeizten asmatu eta goiko txapara. Arroio bigarrenak, oraingoan zalantzarik gabekoa. Lehen agian norbaiti zalantzak gildituko zitzaizuen, ea Apestegiaren pilota ura goian zen ala ez. Eta bakarren batek ere pentsatuko zenuten, agian goiko txaporrok ez du zaratarik ateratzen, baina ateratzen du bai. Eta Arroio bikain aire gozatzen, asko jokatzen aire, baina beti pasatzen apizkeat, pelota desente aire galtzen. Pelota desente galdeik baina hala ere oso ondo airek, gozatzen da bintzat, asko jokatzen airek eta saiatzen ibiltzen ondo airek. Pena goixe. Pelota batzuk ze asko ez duenak aldein txeila. Orokorrean partidu politia ikusten ari gara. Gaur gaueko bigarren hau. Zen dira errazaldutako tantoak, baina egindakoak ere eta politiak desente bai. Eta atzelarien jokoa gustatzen zaizuen hori ere. Baduzue. Non gozaturik. Orain arte. Ia 3 ordu laurden iraun duen partidu honetan, eta horietarik 26 minutu jokoaren iraupena. Gogorrare bai, Koldo, partidu gogorrare ditu jokatzen. Bai, datu horiek ikusita. Tanto batzuk oso gogorra jokatzen ditu, eta partidu luzea ziren. Begira, ia 5 pilotaka da, Oxen. Ondo jokatutakoa. Pilota kadarik gehien Apestegia jo ditu. 5 gehiago Arroio bigarrenak baino. 14 eta 12, atzera berriro ere Apestegiak. Arroio gerantzun. Aztarraren bila dabil gaur. Amorratuta. Earki, Korreka joan dago horiek ez dira xamurrak izaten, baina Arroio gondora mandu. Bi atzelari oso ondo haituk, Apestegia seguro, baina Arroio ere tantoi, utxe eta tanto. Ies egindakoa. Era bat ies egindakoa. Txapa gainean eta Zabalera joan zaio. Eta berriro ere tantu baten aldea besterik ez. Agontziloko pilotalekuko markagailuak erakusten duena. Aritz, Zotaman osatzera. Beharra mantzio gaikotan. Duen guztia. Zabalera, tanto izan daiteke ez, Tolosa gondo eraman du. Aurren txikitu nahi. Aritzek eta Korreka zijoala. Arroiok jo egin du buruan Apestegia. Gainera honek ez zuen horrelakorik espero jakina. Eta tantoa urdin. Haze kaskarreko mandiona. Bai, nindik espero ez zuela. Hemen beleko bata atzera zijoala, besteak berriz. Da atzelari honea zetorrean. Atzelari honea zetorrean dago Aritzek bolea bai hor bai minitiala, boleaz. Bai, jetxitako pilota horiek. Bai, ia zulu handi irikita zegoan. 15 eta 14. Orain 16 eta 14. Sakearekin asmatu egin duelako berriro ere Aritzek. Lau lortu ditu sakearen bidez, 2 gainera jarraian. Bosnako berdinketa eta 6 eta 5tekoa. Eta orain berriro ere 2 tanturen aldea da. 2 bikotoen artean dagoena, 16 eta 14. Aritz. Luze atera du. Arroioak eraman, handu Aritzek aukerakoa, barruan utzi, Tolosak igerri. Aritz berriro ere zer egin behar du, barrura. Arroio ondo. Eramateko gauza izan da. Ez du gozatu Apestegiak, baina atzeratu bai. Eta Arroio berriz ere langile. Pelota txarra jarri gaina. Baita hu ere. Moztu gaina pelota. Oso ondo. Oso ondo Arroio bigarrena tanto honetan ez bakarri defentsan, gero bukaeran ere asmatu egin du pilota jeisterako orduan. Eta urdin usaia zuen tantoa
gorri izan da ondarrean. Arroio bigarrena benetan bikaina ditu delako. Hori propio fetxetakoa da, horraxe, min egiten duen leku hortara. Dotore moztudik, Hiru kuadro tardian, aditzek ezin eraman. Eta 16, 1900 artekariek diotena, baina ez da erraza. Partidu honetan ere antzematen. Zer gertatuko den? Tolosa. Berriro ere. Eta askokin. Inesiok, ez du pilota jarri beharreko lekuan, eta oraingoan pilotak txapa ikutu du. Eta beti gora indula gaina pelota horre guzteit, Txapa jounen, Joskan, gora... Neuk ez diat zaratarik entzun Josean, baina pilota era bat arraro atera dut. Bai, gora ateaek. Errepikapenak zerbait argitzen dugun. Erne asko. Josu horten etxe gure realizatzailea, errepikapena emateko, eta hortxe duzue. Pelota gora bezala egin pixka bat. Pixka bat gora bezala egiten du bai, eta hori txapa ikutu duenaren seinale. Amaseina. Amaseina, orain txera bakiko da partidua. Azken txampa honetan. Tolosak aukerakoa du. Eraman justu. Azkenean arraro atera zaio. Atzera Arroiok. Arki osatu dik. Baita Pestegiak ere. Tolosa, keinu egin eta utzi. Horrek min egin maten du. Eta pilota hori, justu txapa gainean. Baita hori ere. Antzai. Eta azkenean pilota. Buena izan. Ez falta eman du. Bai. Falta eman du epaileak. Benetan tantu bitxia ikusi dugu. Arraroa, ezoikoa. Ikus dezagun. Hori azkeneko pilotaka da, aurrekoak izan dira ordea xelebre zamarrak. Eta azkenean tantoa urdin. Eta ezin aurrerik hartu, Tolosa hirugarrenak eta Arroio bigarrenak. Efektu eta guzti jotakoa, gero Tolosak hortxe, amaitzeko aukera izan du, baina... Ia hobeto ez guztek, baina zuzen jundek eta gainen zegoan antzeman intziok. Eta oso pelota zaila erabatetik, aritzek, eta gero sotaman hori berriz goiko txapa jokotze, gu kaskokin da askotan ez du txapa hotxi gaitzen, baina goiko txapa jokotzi bat. Neuk behintzat ez dut horrelakorik entzun. Dena den, epaileak eta Unai Apestegiak batera igo dute eskua. Biek antzemango zioten itxuraz pelota gora joan dela. Eta 17 eta 16. Pronto da berriro ere aritz. Arroiok pilota ematen dionean, partiduari jarraipen emateko. Atera du luze, sakea da hau ere. Helduko alda, bai. Haze, sakea manduna, Ikaragarri zaila. Eta gero antzai. Aritz. Etxi berriro ere, Nexo Tolosak, ezkerrez eraman. Aide aukera kendu gainera. Ondo, Apestegia. Hor, ikaragarri, hori da baztertzen. Eta ikaragarri gozatzen era berean. Aritz, barruan utzi efektu eta guzti. Tolosak ere bai. Arroio, pelota gainera etorri zaio, baina asmatu du, gora botatzeke
frontizen jartzen. Motz, gehitzaiok. Apestegia. Bosgarren kuadrotik atzera. Frontizaren altuera aprobetxatuz. Bederatzi kuadrota errutik erantzun behar Arroyo bigarrenak. Zuluaren bila Unai Apestegia. Geiztoa. Utxe, da iritsi guztu. Benetan geiztoak horrelakoak eta aritzen nahiko lan izan du. Eramateko. Tolosa. Gaizki sartuek. Asko da launtzeat dire, atzelai tanto da lan asko aitzen ari eta pelota kentzeati. Baina arrima dutazin pelotoi. Osa berriro ere, keinu egin eta utzi. Behan du ibiliek. Apestegiak eskerrez. Arroyo jetxi, oso ondo. Partidua zeran ez duten, beste jetxi baina orain. Hortxe ari dira, hau gaiztoa da. Ondo eramandu Arroyo. Partidua bezalaxe. Zazpi eta amazeiko utxiko duen hau ere, gogorra eta ondo jokatutakoa, gerratzen ari zaigu. Tolosa, Aritzek utzi atzelariari. Apestegiak eskuari begiratzen dio. Baitan, partidu gogorra ziak, Ikaragarri gogorra. Langile, heldu dira, Agonzilora pilotariak. Atzera, Aritzek. Horra berriro ere berarentzat aukera. Aprobetxatu bate, Anaiak. Hori barruan, justu. Barruan izan dek. Mekaduta ja, lau pelotarik. Bai, Laurak ere indarra sobera ez. Eta nik uste berrez jokatu beharrekoa dela. Hainbeste lan egin eta gero berrez jokatu behar, Josean. Beak egia torpetuta, da. Mekaduta koneztek berdin zen, nervioa eta hor pixka galaz. Nik uste iritsiko zala bintartea pixka bota di pelotoi, oa ikusiko jo. Ez du behar bezala ikusi, nola izan dan, hor moztutzeik. Arroioak eramandakoa, gero berak Aritzen moztu, eta gero nondi pasa zekitela gelditu da. Horain ikusiko dugu, hortxe, zekien zerekin behar zuen eta Aritzek lehen da bizi barkamena eskatu Tolosari eta gero epailari ere tanto errepikatu behar zela, onartu egin dio. Nik izaten dena behan du antzen ibiliek, mekaduta konta ez berri izaten. Reflejoko pixka galdutzen ditu, eta Aritzek ez zarren kulpegiztik izaten, pelotortan. Aritzek inongo kulparik ez, baina Tolosa hirugarrenak ere ez, beraz. Errepikatu beharrekoa. Pelotarik hemen Anaia eta Arroyo eserita eta Aritz eta Apestegia barrundi lauzteit. Bero itendik hemen eta gero partidu gorra jokatzen nahi dituk, oso gorra eta arras hartu behar. Eta belaunalde horretan ere Arroyok
arazoren bat bai, hor hartutako kolpe txarren bat edo bada, horko odola, horren seinale. Eta ikusleak, zan dizugun bezala, festatan dira, ez dute aukera txarra. Larun bat agau honetan, behin partiduak amaitutakoan, Agontzilo oso herri politia baita, txikia eta bidetik aparte xamar gelditzen dena, baina herri politia eta festagiroa izaten duen horietako. Beraz, tantoa berriro jokatuko da, Aritzek du azken tantoa egin duenez sakearen aukera, atera du, Arroiok eraman handa Aritz, barruan utzi, ondo Tolosa, Igerri egin dio erabat. Apestegiari baztertutakoa, honek, barruan. Ondo berriro ere, Arroio. Aritz. Kantoaren bila. Aritz, oraingo utzi egin behar, eta bazterrerantz joan delako, baztertutakoa Arroiok, Aritz berriro ere. Barruan, eta txapara. Bai, txapara joan da, bai. Garbi. Jo, anaia eta Aritzea ditu galkarrena, pixkat ikusten da herribeakok eta launek eta alkarrik joatzeuela, gaintzen Arritzekoak gizteien pelota eta alkarrik eta ez zuzen gute jo pelota atzuta. Eta suerteko izan dizkie, oso ondo jokaldio eta zuzen area jonda asmoa du. Sinale izautzei nahi, bai, ondo izautzei sinalea. Badute motiborik elkar ezagutzeko. Askotan entrenatzen alkarrekin egiliko tiuk eta askotan bentsat ibilitakok eta urdun alkarren jokaldi guztik eta kinu eta antzeman ikendek. Asko zan egin. Izautzea. Az, esatea mandura. Zeina izan du nor. Eta gainera etorri zaio. Ondo orain, Arroio. Tolosak, zer egin behar du? Apestegia egatzera, ezkerrez bai. Ezkerrez, erraz, ematen dio honek. Begira, bederatzi garren kuadrotik Arroiok ere eman behar izan du. Asko, indi Arroiok, Kanpora. Ez dakit ba ez urtezi joan pelota hori kanpora. Errepikanak pena ikusteko gogo biziz geratu naiz. Nik uste barrun izango zala, Arroiok oso pelota zaila emandik hor. Behartutakoa. Eta gero Aritz bile bikain joan eta pelota gurutzatu oso meilik eta oso bizi gainea. Eta hortxe duzu, Nik uste barrun zala, pelotoi. Agian alax izango zen, baina ez zuena parte izango arrastoa ere. Neixo Tolosak botea egin gabe eramaten saiatu da. Eta pelota txapapera joan zaio. 18 eta 17. Tolosa eta Arroio partidu azeran izan ditugu aurretik, baina espalditxo honetan ezin aurre harturik. Arroio Geraman, justu. Aritz berriz ere, pausua atzera. Zapagaren luze. Arruan da pilota hori. Arroio bigarrena berriro ere. Oraingoan, postura arraruan. Botea hundi entzio pelotak. Botea hundi entziok eta urdun moztutzea junta, baino
oso pelota txarra dituko. Goiti bere etortzetuk eta saitxetik jotzeko, eskue saitxeko postule sartu ziok. Buelo fronti sartu eta oso goiti bere etorriak eta etorrianen goiti bere etorrian pixukin bote handi intziok. Saitxetik sartu ziok pelotorri eskue eta oso postule txarren sartu dik. Jo moztutzea jundu gaina. Beretzi eta mazazpi. Aritzen zakea. Luze. Arroioak eskuiniz eraman. Barruan utzi. Tolosak Igerri. Arroio berriro ere. Apestegiak atzera. Atzera gahun behar. Jakina. Aurren asmatzen bada beharra da, baina bestela lanak ekartzen ditu. Barruan utzi. Eta jendearen uka luzea. Pilota txapapera joan zaiolako Aritzi. Aukerako zuen. Aukerakorik bada. Ezkarrakin postue jarri, baina eskubia eta zaio eta atzea ere goxo harki jundek. Bai ikusiko jo, nola ematen dion. Eta Arroioak ere manduen pilota gaiztoa zen. Oso zaile pelota ematen, salto indaia pasata. Bai ikusiko jo. Esan dudan bezala, Goxen. Eskuinez. Begira, eskerrez jo behar zuelakoan. Azken eskuinez. Eta burura eskuak, esan ez bezala, zarra egin du. Tolosa, ondo, eskerra idea. Orain usteko modukoa, handa ordea, apestegia. Atzera indartsu, aide sartu behar. Arroio bigarrenak, atzera berriro ere apestegiak, lan txarrak, Arroiorentzat. Txartxarrak, handa Aritz. Hirugarrengoz jarraian eskerraz atzera. Apestegiak eta azkenean ez da Tolosa Inaxo Tolosaren pilota txapa gainera heldu. Pena izan dek. Ondo gurutzatu pelota mantziok buru saldu pizkiat, pelota hauek gehitzea funda eta hoen berriz launtziati bolea sartuek hortzean atzela jo baino trote handi zemakian eta bolea normalen garbi ezana o pelota erresa zana. Launtzeati sartuek eta bera aldentziok. Baina oso tanto gorrak eta oso tanto politia jokatzen adituk, Zazpireun da mazortzi izan dira guztira pilotak edak orain artean, 222. Arroio bigarrenak jo dituenak, zenbaki borobila. Bazen garai batean, gaileta bat izen hori zuena ere. 218 apestegiak, lau gutxiago beraz, Tolosa hirugarrenak 126, 142 Aritze. Eta pilotakada hauetarik asko ikusgarriak. Bueno, arazo txiki bat izan dugu, baina partidu bukaera emateko moduan gara. 21. tantua ere lortu dute Aritzek eta apestegiak, pilota zabalera joan zaiolako Arroio bigarrenari. Eta beraz, falta den bakarra Apestegia pilota goiko txaparen ondoan. Hau gaiztua goa du. Ustu eraman izan du. Inaxo Tolosa. Arroio bigarrena. Erabat gaiztoa hau ere eraman. Eta heldu. Arroio bigarrena. Oraindik ere itxuraz badute itxaropenik.
Partidoari buelta emateko eta gutxienez jarraitu beharra dago lanean, zer gertatuko ere. Tolosa hirugarrena. Apestegia. Lehen da biziko tantoan bezalaxe, lanean lau protagonistak. Hau gaiztoa da, ondo Arroyo bigarrena. Gaiztoa eraman eta gaiztoa jarri. Oraingoan txapapera. Azkenean txapapera joan zaio pilota Apestegiari, beraz 19. Tolosa eta Arroyorentzat. Eta goxean, borrokan jarraitu beharra zegok. Hemen itxaropena galtzeak ez digeztartarako balio. Segi eta zaila dek, baina Tolosak eta Arroyo bigarrenak ez diate beste irten biderik. Jarraitu eta egin dezatela, alba dute, kontrarioek. Bai, kostatzen ari zai bukatzen, ondo jogatzen ari diok, nik uste lauetan segurona eta hobena Apestegia izaten ari dela partidu honetan, laueken nik uste ondo egiten pelotan, eta lan gorra egiten ari bintzat, saiatzen bintzat, asko ari saiatzen. Batzutan gehixo asmoatuz, bestetan gutxizio, baina asko saiatu diok eta Zake gaiztoa da. jokature asko indie pelotan. Txostaren bila Tolosa hirugarrena. Apestegia. Berrogei pilotakada inguru jo ditu dagoeneko. Hauetariko asko indartsu jotakoak. Baita Arroyo bigarrenak ere. Arroyo, Oiongo atzelaria, Apestegia. Pentsatzekoa da, dagoeneko ez dela indarra hundirik izango, ez bataren ez bestearen sakoan. Zabalera, iez egin dio Apestegiari. Arroyo geutxi. Adiltzek, bien artean jarri nahi pilota. Ibildak diezela. Aurkariak. Tolosa. Ez du asmatu tanto amaitzerako orduan. Bai ordea defentsa lanean Arroyo bigarrenak. Aritz. Apestegia. Nahiko lan bada Arroyorentzat. Bederatzigarren kuadrotik eraman ala ere. Aritzek ez aurrera ezatzera. Ez du asmatu. Gaur gaueko lua ondo merezia dutelo protagonistek. Partidu gogorra. 22 eta 19. Azkenean pilota txapapera joan zaio Ignacio Tolosari. Eta beraz, borroka ugari egin eta gero, deskantsua ondo merezia lau protagonistek. Lan faltarik ez delako izan, Josean? Ez, oso partidu hona izan dek, gorra, ondo joga dutagoa, eta asko gustatu daizkia biatzelarik. Apestegiak oso partidu hona indik, jokuntzeliek, errez jogatzen ari dek, ikusi jende, pelotariat jokun daunen, eta Arroyo biharrenak partidu bikain indik. Pelota batzuk galdu izki, baina lan asko inda, asko saietuta, ilusu ikeragarriki jokauta, eta momentu askotan gainea gozauta pelota, eta bi aurrela egiten ez izan di, baina goz politik egin dizkie, eta defensaren lan ikeragarri indie, eta gero berriz ataken errematatzea fundinen, da tanto bukatzea fundinen denet izan die. Batzutan tanto politik egin dizkie, eta beste